Max Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntza Max. Wi-Fi 6. Bimuikor linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Gizartaren erronka nagusien artean pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan. Ziurgabetasunak eta tentsioak bizirik jarraitzen du Brasilen. Igande arratzaldean Brasilen izandako estatu kolpe saiakeraren porrotak posa ekarri duen arren tentsioak jarraitzen du eta mehatxuaren tamaina ikusita ziurgabetasuna ere nagusi da. Gertakariek Lula da Silvaren gobernu hasi berrian izan dezaketen eraginagatik. Bolsonaroren jarraitzaileek Brasilgo Kongresua, gorena eta presidentzia jauregia indarrez hartu eta egoeraren kontrola berreskuratu berritan, basati fascistak aurkitu eta zigortuko dituela hitzeman du Luis Ignacio Lula da Silva Brasilgo presidenteak. Are gehiago, estatu kolpe saiakera hori finantzatu dutenen kontra ere egingo duela iragarri du gobernuburuak. Poliziak 2 ordu eta erdi igarota lortu du indarrez hartutako 3 egoitzen kontrola berreskuratzea. Gutxienez 300 pertsona atxilotu dituzte, baina Brasilgo poliziak iragarri du gehiago izan litezkeela. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 9 ditu gaur astelena da. Azken orduetako albiste nagusia da, Brasilgo estatu kolpe saiakerarena. Lulak erasoaren erantzule egin du Bolsonaro, baina hauteskundeako buruzagiak halakorik ezeztatu du, zio bidez eta bere agintaldian konstituzioa bete duela beti gaineratu du. Brasilgo presidente ezkertzaleak kargua hartu zuenetik, estatu batuetan dago Jair Bolsonaro. Hain zuzen, Brasilen gertatutakoa aztertuko dugu jarraian, Zurine Rodríguez kazetariarekin. Kaixo, Zurine, ongi etorri. Ez dakit entzuten gaituen, kaixo, Zurine? Kaixo? Bai, hori bai. Testuingurua ulertzeko, nola heldu gara puntu honetara, zer gertatu da? Bueno, atzoka ulertzeko, nik uste lehenago ulertu behar degula azken 2 hilabetetan zer gertatu den. Gogora ezagun orain dela 2 hilabete, Brasilen hauteskundeak egon zirela, eta bertan Lula da Silva hauteskundeak irabazi zituela boto nahikorekin. Behin irabazita Bolsonarok, eta oso importantea da, ez du inoiz Lularen garaipena errekonozitu, are gehiago, Brasiletik funda eta estatu batuetan dago momentu enten. Pasaden astean Lula da Silvak presidentzia hartu zuen, eta Jair Bolsonarok eman behar zion pasua eta zion eman. Beraz, bere adversarioa ez du errekonozitu. Aldi berean ere, behin Lula da Silvak irabazi zuenean, Bolsonaroren jarratzaileek Brasileko kuartel militarretan jarri ziren, atrintzeratu ziren, eta estatu kolpe bat eskatzen zuten. Hau da, ez zuten errekonozitzen Lularen garaipena, eta eskatzen zioten boterari kontra egitea, Testuinguru hau ikusita, zeuden santzuak atzo gertatutakoak gertatzeko aukera bazegoela, Eta zergatik gertatutzen atzo? Aldagai askoren gatik, Batetik, Lula da Silva Brasiliatik kanpo zegoelako batetik, polizia bera, ez zuelako espero eta orduan indar militarrek mugimendu horiek egiteko aukera izan zituzten, eta gainera, momentu honetan Brasilen udara eta kongresua eta beste potereak inabilak dira, orduan sartzeko aukera gehiago badaude, Beraz, atzo ikusi genuen tantan Bolsonaroren jarraitzaileak estatu kolpe baten saiakera
egiten. Ez? Eta oso importantia da gogoratzea bertan ere Bolsonaroren semea bazegoela. Beraz hori erakusten digu argi eta garbi bolsonarismoren jarraitzaileen boterea antolatuko. Naiz eta gaurkoan ere Bolsonaro gertatutakoarekin aldendu nahi izan duen, era oso epel batean ere hori ezatekoa, ez? Baina gertatutakoari heltzen jarraitzeko, zer esango zenuke, zeintzuk izan dira estatu kolpe saiakera hau bultzatu duten osagaiak? Bueno, osagai asko daude, ez? Nik uste dut batetik ez Bolsonarok bere potere guztia, bere mandatu guztia, ez? Fascismos beteriko diskurtzotaz gauzatu induela, ez? Behin baino gehiagotan instituzionalidadearen kontra egin du, instituzioak ez dute zertarako balio, politikariak ez dute zertarako balio, hortaz berak orto den, eta hainbat neurri zehatzak ahalbidetu izan ditu justuki fascismoaren gorakada hori indartzeko, ez? Armen legalizazioa, eliza eklesiastikoei diru eman, militarrei diru eman baita, ez? Eta horrelako gauzak eginda, giro bat sortu du, justuki instituzionalidadearen kontrako egiten duena, fascismoaren alde egiten duena. Ez? Trumpek bezalaxe egin zuenean bere momentuan, baina hemen, ezberdintasuna nabarmena da, Trumpek bera badaukala lidergo espezifiko bat eta Bolsonaroaren inguruan klan oso bat sortzen da, klan finanziero bat, klan ekonomiko bat, klan familiarra, laguntzen duena, ez? Behin Jair Bolsonaro podera utzita, bolsonarismoa oraindikan status quoaren kontrola izaten segitzen duela, ez? Beraz, bai jundaia Jair Bolsonaro, baina bolsonarismoa oraindikan ez du boterea ez du boteraren kontra egin eta horregatik dakate indar asko, ez? Asko destruitu du Bolsonarok eta orduan Lulak, erronka handi dauke momentuan. Zuk zeuk ere aipatu duzu eta azken orduotan paralelismoak ez dira gutxi izan, ez da, Kapitolioko erasoarekin konparatuta, atzokoan Brasilen gertatutakoa. Uste duzu tendentzia global bati buruz ari garela? Ikusi duguna eta ez da bakarriken estatu batuetan, gogora dezagun ere Venezuelan Guaidok alako antxerako gauza bat ere entzula, Bolivian ere hortzera daukagu Janine Añez ere bere momentuan, estatu kolpe saiakera bat entzula, Perun ere badaukagu adibidez. Beraz, bai esango nuke, ez dakit tendentzia global bat den edo estrategia global bat den, hemen ikusten ari gara, ultraeskuinarrak, fascismoak erabiltzen ari dela teknika oso zehatz bat, eta hori da estatu kolpeen teknika, ez? Alegia, hartzen du instituzionaliaren kontrako jarrera bat, ez? Instituzioak nik ez baditut neure ganatzen, orduan, instituzioak ez dituzte zilegitasuna, orduan nik instituzioen kontra egin dezaket, eta instituzio eta potere demokratikoaren kontra egin dezaket, beraz, bai, esan genezaken, eta ez bakarrik Amerika Latinan, baizik eta ere Europan, horrelakoak ikusi dezakegu beste modu batez, eta beste faktore batzuekin kontutan hartuta, baina gogora dezagun adibidez Espainian ez potere judizialarekin azken astetan gertatu den guzti hori, ez? Eta, nahiko aldagai salbatzen ezberdintasunak, baina nahiko aldagai antzerakoak dituzte. Beraz, bai, nik uste tendentzia global bat dela. Beraz, plantatzen den galderetako bat da, Brasilen bertan, ez? Hemendik aurrera, ea zen nolako ondorioak ekarriko dituen honek Lularen gobernu hasi berrian, ez? Baina nazioartean ere, nola aurre egin erabateratu batean ultraeskuinari, ez? Horrelako estrategien aurrean. Nik uste dut hori dela klabeaen galderarik, galdera, ez? Nik ez dakat erantzuna, baina bai esango nuke hemen erratzen ari garela tiroan, eta, bai globalki ari gara ikusten antagoniko bezala, ez? Edo bi proiektu politiko antagoniko bezala, ultraeskuinaren proiektu politikoa batetik, eta gero beste proiektu politiko guztik. Eta hau da, nik uste dut, min asko egiten ari diguna. Ez dira bi proiektu antagoniko, ez dira bi proiektu politiko antagonikoak, ez dira demokrazia eta da fascismo. Eta nik uste dut hau da asaldu behar duguna, ez? Apostua demokraziaren alde egin behar da, demokrazia hori gauzatu daitezke mila moduz, baina bestea da fanatismoa, bestea da ultraeskuinara, bestea da fascismoa, ez? Beraz, hortarako nola egin aurre fascismoari? Demokraziarekin. Nola gauzatzen da demokrazia? Instituzio. Bitartez, gizarte zibil indartzu baten bitartez eta eskubideen urraketaren kontraren bitartez. Zaila da bai, baina ez dago beste alternatibarik, ez historikoki badaukagulako ere buruan fascismoak zer ekarri digun, ez? Orduan nik uste oso momentu
sensible batean gaudela. Hala ere, Brasilekin bai esan behar da, eta nik honekin oso tematia naiz, ez? Brasilen Lula irabazi du, eta boto askorekin irabazi du, ez? Beraz, hori esan nahi digu, Brasilgo gizarteak fascismoaren kontra egin dula, eta fascismoa paralizatu egin dula. Atzo ikusi genuena oso larria da, oso arriskutsua da, baina oro har Brasil aldaketa bat nahi du, eta aldaketaren alde, eta demokraziaren alde egin du. Orain, demokrazia hori gauzatu, elikatu eta egikeratu behar da. Mezu horrekin, geldituko gara. Zurriño Rodríguez, eskerrik asko beste bengurean izatagatik, bezarka da. Zuei bai. Eta gurera itzuli eta pandemiak ezarritako parentesiaren ostean, 3 urte geroago, milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larunbatean, sare herritarrak deituta, etxera bidea agertu goiburupean. Euskal presoen urruntzea amaitzea dagoela manifestariek eskatu zuten presoi ezartzen zaien salbuespen politika bertan bera usteko, eta horiek etxeratzeko bidean jartzen ari diren oztopoak kentzeko. Mobilizazioak ezoizko moldea izan du, Kasilla plazatik abiatu beharrean, antolatzaileek eskatu zioten jendetzari autonomia kalean kokatzeko, kale osoa betetzeko asmotan. Sedea lortu egin zuten, mobilizazioa hasi eta ordu erdira, autonomia kalea mukuru beterik zegoen. Kasillatik Zabalbururaino. Sarek manifestazioaren valorazio positiboa egin du eta euskal gizarteak aldaketarako borondatea duela adierazi duela berretsi du. Euskal gizarteak aldaketarako borondatea adierazi zuen, baina oraindik ere lan handia egiteko dago, batez ere presoen gradu progresioari dagokionean. Larunbateko manifestazio hori hasi aurretik, Euskal Herriko gatazkan izandako indarkerien 5 biktima elkartu zituzten goizean sarek eta bakibideak. Euskal Herriko gatazkan izandako indarkeriez, minez, isiltasunez eta erreparazioez mintzatu dira 5 emakume eta gorrotoa alboratzera deitu zuten ere. Positibotzat jotzen ditugu azken hilabeteetan izan diren presoen hurbilketak Euskadi eta Nafarroako espetxeetara. Uste bai dugu horrek lagunduko duela beraien bergizarteratzean, hori delako gure ustez espetxe politikaren helburua. Energiak eta indarrak batzeko momentua dela, aktibitate politiko eta instituzionala egiteko bai, baina baita ere sozialki, gizartearen partetik, eskubide hauek, preso politikoek dauzkaten askatasunerako eskubidea eta etxean naturaltasunez eta arrunt bueltatzeko eskubidea babesteko eta bermatzeko indar guzti hauek batu behar ditugula. Aurrera egiteko, elkartzeko, besarkatzeko unea da. Eta beren marmotaren egunean ahapatuta daudenei esan behar diegu gu ez geldiarazteko. Gu gurera. Aurrera, aurrera. Aurrera ahaztu gabe, gogotori gabe. Egiaztatua dago Euskal gizarteak aurrera egin nahi duela bidezko bakea lortzeko oroimenarekin, baina faktura erantzirik gabe eta alde bateko interesik gabe. Horregatik, batzuen mezuaren oinarri den garaileen eta garaituen agertokiak honako helburu inplizitua dauka. Konfrontazioa iraunaraztea. Eman diren urratsak eta gero, inoiz baino zentzu gutxiago du, adiskidetzearen logigatik urrunen dagoen egoera da. La pena es que todavía nos falta ese conocimiento de los jóvenes y otros conocimientos, como aquí estamos luchando hoy, pues es por el tema de los presos, por ejemplo, y el que no se lleve a cabo lo que es los derechos que tienen. No podemos hacer ver que nada ha pasado, que ha habido unas violencias muy duras
en un territorio relativamente pequeño y que hay que volver a atender o a reconstruir unos puentes. Badaki sufrimento danok jasan izan du, eta violentzia bebai, alde batetik eta bestetik. Baina niri biktima moduan instituzionalki nik ez daukat inolako errekonozimentorik. Ellos saben que se tortura. Ellos saben que han salido muertos de manos de la Guardia Civil y no han hecho nada. No es que seamos víctimas ni de primera ni de segunda, es que no existimos. El conflicto de Euskal Herria pues ha marcado mi vida. Es así, es la mochila que llevaré para el resto de mi vida, pero bueno, pues ya que llevo eso, quiero contribuir de manera positiva a mi sociedad. 12:30 elkarrizketatuko dugu zuzenean Inazio Oyarzabal, Sareren bozeramailea eta euskal presoen orainari eta etorkizunari buruz luze hitz egiteko aukera izango dugu berarekin. Gaiz aldatuta, emakumezko batek urte berri egunean Getxon pairatutako sexu erasoa gaitzesteko bi elkarretaratze deitu ditu Getxoko udalak. Lehenengoa ordu honetan izaten ari da Getxoko udaletzearen eskaileratan eta bigarrena arratsaldeko 7:00 izango da, Getxoko Puntu Morean, Bizkaiko zubiaren ondoan. Erasotzailea 29 urteko gizon bat, asteazkenean atxilotu zuten. Era berean, senarrak hildako sarapina ez ahaztea eta justizia egitea aldarrikatu dute Tuteran, ihes egin eta gero Frantzian atxilotu zuten senarra, Sara hil zuela aitortu zuen epaiaren aurrean 51 urteko gizonak. Duela urtebete izandako hilketa gogorarazteko manifestazioa egin dute. Ekonomia alorrean datozen egunotan Bizkaiko metalgintzako 6 langilek epailearen aurrean deklaratu beharko dute. Aurreko urteko piketeetan parte hartutakoak dira auzipetuak, desordena publikoa eta aginteriaren aurkako delituak egozten dizkiete. Akordiorik gabe jarraitzen dute sindikatuek eta patronalak eta mobilizazio gehiago aurreikusten dituzte. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapioa ez da azkatu. Hitzarmena berritu barik hasi dute urtea sektoreko 56.000 langilek. Asteartean gainera beste 6 langilek deklaratuko dute epaiaren aurrean. Bizkaiko metalgintzako sektoraren lan itunaren negoziazioen arira, iaz egindako protesetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Bada, Komisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek protestak deitu dituzte auzipetuei elkartasuna adierazteko. Bizkaiko metalgintzako itunaren auzia urtebete luzatu da eta tarte horretan 11 greba egun egin dituzte. Gabonen atarian bildu zen azkenekoz negoziazio maila, hau da patronala, LAB, Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuak, baina ez zuten adostasunik lortu. Azken bilerara FEMek ez zuen proposamen berrik eraman, LAB, Komisiones Obreras eta UGTek berriz bai. 4 urterako 17,5% soldata igoera bateratua eta hitzarmenaren indarraldiko KPI bateratua hori baino handiagoa balitz, haren arabera eguneratuko litzateke 2026an. Horrez gain sindikatuek eskatu dute aldi baterako lan enpresen erabilera 3 hilabetera mugatzea eta enpresek ezin zurgatzea gutxieneko bermeko soldaten eguneraketa. Patronaren ustez baina eskaintza hori onartezina da. FEMen azken proposamenekoa baino 3,5 puntuko igoera handiagoa dakarrelako. Egoera horrela, elak beraldetik mobilizazioak gogortu behar direla deritzo, eta horregatik greba mugagabearen alde egiten du. Edo nola ere ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek. Azken batean hitzarmeneko korapioa are gehiago estutu da. Hori bai, modu batean ala bestean sindikatuek argi dute borrokan eta mobilizatzen jarraituko dutela. Eta 2023 urtearen hasieran gaudela urtarrileko aldapa ezagunari aurre egiteko momentua iritsita, Niko Kuenka ekonomialariarekin aztertuko dugu jarraian, egungo ekonomiaren egoera nolakoa den. Kaixo, Niko, eguerdion? Eguerdion. Urte berriarekin batera, Hego Euskal Herrian indarrean jarri den neurrietako bat izan da, oinarrizko produktuen beza kentzearena. Nolako eragina izaten ari du neurri honek? Neurria bikoitza izan da, alde batetik tasa super murriztua zeukaten produktuei, uneko 4 tasa ordaintzen zuten, edo zergatzen zuen tasa hori uneko 4tik uneko 0ra jaitsi du Espainiako gobernuak, eta murriztua
uneko 10-5 jaitsi du, baina kasu honetan 2 produktutan baino ez, olioa eta pastan, ezta? Eta hori somatzen ari da. Berez, lagungarria izan beharko luke neurri horrek familien eguneroko erosketetan, kontua da urte berriarekin batera sartu dela indarrean neurri hori eta supermerkatu asko denda askok probesten dute, aprobetxatzen dute urte berria prezioak igotzeko. Orduan zalantza dago ze punturaino eragingarria izango den, edo eraginkorra izango den, ez ezta, egun hauetan ikusi izan ditugu hainbat zalantza, hainbat kezka, eta baita ere, hainbat supermerkatuk ez dituela, ez dituztela tasak murriztu, edo ez dituztela prezioak murriztu, eta bezaen aurrezki hori, euren mozkinerako erabili dutela. Beraz, printzipioz lagungarria bai, baina egia da supermerkatu guztietan ez dela igartzen ari. Eta beste datu bat ere badago, ez da, bezaren jaitziera hau ez dela produktu guztientzako eta esaterako haragiaren eta arrainaren kontsuma uneko 15 jaitzi dela azken urtean ere, ez dakit ere lotura zuzenik ote duen honek? Bai, zalantza barik. Nik justo haragiaren kasuan, hor bi nabardura ingo dituzke alde batetik, ez dugu aztu behar, kontzientzia ekologikoa dela eta ez dela, murrizten ari dela haragia eta batez ere haragi gorria bezala ezagutzen den horren konsumoa, hor badago duela pare bat hilabete ezagutu genuen txosten bat, Europa mailan egindako txosten bat, zelan Estatu Espainiarran azterako, biztanleen edo kontsumitzaileen uneko 58 erabaki dutela haragi gorri gutxiago kontsumitzea, uneko 24 zuzenean erabaki dutela haragi gorria kontsumitzeari uztea, horrek badauka eragina, baina zalantza barik, kasu honetan inflazioarekin lotuko nukeare gehiago. Ez da, azken batean, inflazioa konparatzen baldin badugu, 2022ko inflazioa eta 2021ko inflazioa abenduko datua behintzat, ikusiko dugu zelan 2021ko abenduan inflazioa altua izan zala, baina inflazioa eragin zuela batez ere energiak eta garraioak eta etxe bizitzak, eta 2022ko abenduan inflazioaren gorakada hori elikagaiek egin dutela. Ez da, gitxi gora bera, bataz beste, elikagaien prezioa uneko 15 igo dala. Badira batzuk, azukrea edo olioa are gehiago direnak, baina horrekin notuko nuke. Zer gertatzen ari da, jendeak kontsumo osturak aldatzen hasi dela, ezta? Elikagaien konsumoak uneko 9 egin du bera, baina batez ere egin dau bera, haragian, arraina zuk aipatu bezala, beste batzuetan pasta merkeagoa dela, horrakarrik uneko 1,4 jaitsi da, ezta? Baina freskoetan, barazkietan, haragian, arrainan, produktu kongelatuetan ere, izoztuetan ere, izugarri jaitsi da, izozteak ere argindar konsumoa handia eskatzen duelako, ezta? Beraz, nik bai lotuko nuke egia da kontzientzia ekologikoak ere zertzobait eragin duela, baina batez ere prezioen gorakadarekin. Azken batean, jendeak egunero jan behar du, eta nahiago du, merkeagoa diren produktu horiek, pasta azterako kontsumitzea haragia eta arraina baino. Eta kontsumo ohiturak izpide ere, produktu berez osatutako erosketaren saskia asko aldatu daitekela argi dago, ez markako produktuak edo eta marka txurikoak hautatzen baldin badira, ez dakit honekin ere ikusi den aldaketa bat azken hilabeteotan. Bai, zalantza barik eta azkenengo astetan hainbat katetako jendearekin hitz egiteko aukera izan dugu, hori azemarratzen digute zuzenean marka zeruriaren aldeko apostua izugarri handitu dela, hazkundea oso handia izan dela, eta bada beste faktore bat ere, gero ez da garrantzi gehiago hartzen dela, eta erosketa egitera goazenean, supermerkatuetara goazenean, segituan emaituko duguna. Gero ez eta gehiago jendea begiratzen dau, gainera ez dugu aztu behar indarrean sartu dela produktuak ez galtzeko lege hori, iraungitzea eta gertu daukaten produktu horietan ja legeak behar duta, eta supermerkatuek ere horrela erabaki dutelako, ari dira ofertak egiten. Orduan, iraungitzear dauden produktu horien konsumoa asko handitu da. Badira etxe batzuk, supermerkatu batzuk, euneko 40, euneko 30ko deskontua eskentzen dutela, eta tira, euneko 30ko, euneko 40ko deskontua somatzen da azkenengo faktura hori heltzen denean, ez da? Orduan, bai, marka zuriaren aldeko apostua, eta baita ere, iraungitzear dauden produktuen aldeko apostua asko egin du gora, modu hortan, tiketa, erosketaren gastu hori murrizteko. Duda barik 2022 urtea izan da inflazioaren urtea, eta dena den eta urte berriarekin batera FMI-ak ere ohartarazpen bat egin du 2022 baino konplikatuagoa izango dela aurtengoa. Ez dakit zain nolako aurreikuspenak dauden? Bai, Jorginak Nazioarteko Diru Funtsaren zuzendariak, Jorginak berak indako adierazpena dira, aurreikuspena dira, egia da, urtean zehar, bizpairutan aldatu dituela nazioarteko diru funtsak aurreikuspen horiek,
Azkenengo aurreikuspena zen 2022ko munduko ekonomiak 3,2 egingo zuela gora eta datorren urtean zertxobait gutxiago, baina esan berri du, hemetik pare bat astera, Suitzan egiten den Davoseko foro hortan egingo den bileran nazioarteko diru funtsak egingo dituela aurreikuspen berriak, baina zantzu batzuk dagoeneko azpimarratu ditu, iragarri ditu, eta dela, mundu mailako 3 ekonomia nagusiak, Estatu Batuak, Europar Batasuna eta Txinak ere, moteltze bat somatuko dutela, batez ere kezka azaltzen dau Txinarekiko, Txinak azkenengo 40 urtetan lehenengo aldiz, Txinak izango duen hazkunde ekonomikoa izango da mundukoa baino txikiagoa. Egia da, Txinak 2022an COVID-ari, pandemiari aurre egiteko oso neurri zorratzak ezarri dituela eta horrekoren produkzioa izugarri kaltetu duela. Horrek sortzen dau kostua datorren urteari begira, ia zer gertatzen den pandemiaren bilakaerarekin Txinan, ia horrek zer suposatu dezaken, ia horrek behin pandemia garaituta Txina berriro bere konsumo mailara, aurrek pandemiaren urtetako konsumo mailara iristen baldin bada, ia horrek hornidurak ateetan arazoak sortu ditzazkeala ez. Horrek sortzen du kezka, Europari begira, horre azpimarratzen dau, badagazola herrialde batzuk, tartean Frantzia eta Espainia, hazkunde txikia izango dutena, baina hazkunde positiboa, eta beste batzuk kasu honetan batez ere Rusia eta Ukrainen arteko gerrak gertuen edo bortitzen eragiten dien herria, batez ere hornidura energetikoa direla eta ez direla, horiek okerrago pasatuko dutela, egongo dira Europan herrialde batzuk atzeraldian sartu daitezkenak, eta beste batzuk hazingo dutenak, Frantzia eta Espainia tartean, nahiz eta hazkunde txikia izan. Baina esan bezala, egunez egun aldatzen diren aurreikuspena dira, eta hurrengo aurreikuspenak hemetik pare bat astera Davoseko foro hortan emango ditu. Adi jarraituko dugu foro hori eta ea zenolako bidea hartzen duen guztiak. Niko Kuenka, mila esker beste behin gurean izateagatik. Ez horregatik, gero arte. Eta hain zuzen ere, energiaren garestitzeari irtenbidea eman nahian, 21 egitasmo dauzka mahai gainean Eusko Jaurlaritzak, batzuk eguzki plaken parkeak jartzeko eta beste batzuk parke eolikoak ezartzeko. Azken hauetako 2 onartuta daude dagoeneko eta abian jartzea baino ez da falta. 2023 hasi berritan, energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa.
Eta amaitzeko ertzainak taldeak behin betiko esan du agur. Gizarte bat eraldatzen lagundu zuen talde eta mugimendua izan da dudarik gabe. Gasteizen eskainetako azken kontzertuak emozioa, nostalgia, energia eta errekonozimendua batu zituen. Erdibana jaiotzen ikusi zituen hirian bertan Gasteizen 15.000 lagun bertaratu ziren, bai gazteak eta bai euren musika bizitzaren soinu banda bihurtu zutenak ere. Nerea Gartziak emango digu informazioa eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin eztan bezala gaurkoan Inazio Oyarzabal Zareko bozeramailea izango dugu. Ertzainak taldea 80ko hamarkadan jaio zen eta Gasteizen bere lehenengo kontzertua eskaini zuen. 1983an Izarran izan zen bere azken kontzertua. Handik aurrera noizbehinkako emanaldiak eskaini dituzte, baina orain amaiera heldu da. Urtarrilaren 6an Gasteizen ertzainak betiko agurra eman zuen. Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean Hamaika telebista. Edozein etxetatik, Hamaika, zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu Hamaikak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman Hamaika bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Inazio Oyarzabal, Zareko bozeramailea, eguerdion ongi etorri. Bueno, larun batean eta 3 urteren ostean pandemia tarteko berriro ere Bilboko kaleak bete ziren, euskal presoen eskubideen alde, zenolako baldantzea egiten duzue? Oso positiboa, egia da hori, pandemia garaiko 2 urteko geldialdi ez, baina Bilbora bueltatzeko aukera hori eduki dugula, eta egia esan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, bai goizean ere bai Euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin,
oso pozik, ikusi zen azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela, han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiarengatik eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako eta horrek ere azken urteetan egindako lan handi bati esker ere momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zigula. Bai, deialdi pixka bat desberdina izan zen larun batekoa, autonomia kalea betetzeko deia horixe eginda zegoen eta beste urte batez argazki hori lortu eginda, ez? Dagoeneko hamarkada batez argazki hori lortuta, jendetza bilduta, zeren erakusle da hori? Bai, azkenan autonomia kale hortako argazkia ja denok ezagutzen dugu eta, zorionez oraindik ere bai, jende guztia horrek parte hartzeko gogo hori ere badauka ikusten dulako behar hori dagoela, azkenean ez genuke inoiz deialdi hau berriro deitzeko beharrik ez egotean nahiko genuke, baina oraindik egoera dagoena da, ikusi dugu azkenean gradu progresioetan eta salbuespen legedi hori bertan bera geratzeko oraindikan gauza asko geratzen direla egiteke eta guretzako poztekoa izan zen berriro ere autonomia kale hori beteta ikustea eta beteta ikusteaz aparte han egondako aurpegi eta ilusio horiek bergogoratzea, ekartzea kalera eta gehien bat aldarrikapen hori erdigunera ekartzea eta ikustea behar hori jende askok oraindik eskatzen duela, edo aldaketa hori eskatzen duela oraindik jende askok. Aurreikusten zenuten horrelako erantzun bat, pandemia tarteko askotan desmobilizazioari buruz hitz egiten delako, ez dakite beldurreri bazegoen? Bai, kezka gehiago, ikusten dugu guk ere egunerokoan, herriz-herri, oraindik aktibazio hori badagoela, zorionez, eta herrietan mobilizazioak antolatzen jarraitzen direla. Urruntze politika hori amaitu gabe dagoelako eguneko egunean, baina baita ere ikusi dugulako orain, ze bide zail geratzen zaigun, azken hilabetetan ere regresio batzuk bizi izan ditugu eta horren mandako erantzuna ere ikusten da jendeak ez duela erdibideko konponketa bat nahi, ez dela soilik urruntze politikarekin amaitzea. Hemen azkenean legearen baitan dagoen ibilbide hori parez pare irikitzea eskatzen da euskal presoei eta gaurkoz ez da ematen, salbuespen legedi hori eta salbuespen neurri asko oraindikan indarrean daude eta ikusten da, jendeak mezua garbi duela eta hori lortzeko garbi duela ere kalean eta aktibo egon behar gerala, bestela dagozkion arduradunek erabaki horiek ez dituztelako hartzen. Urterik urte ere ikusi da, ez? Nola eragile desberdinen sindikatuen eta alderdien babesa izan duen manifestazio honek, aurtengoaren zein balorazio egiten duzu? Egia esan, urte luze, azken urteetan ere bai, konsensu hori erekitzen joan da, bai mobilizazioetan edo baita ekimen ezberdinetan ere konsensu hori irudikatu da, eta egia da azken hamarkadetan urruntze politika izan dela erdigunean egon den aldarri nagusia. Aurtengo urtean aldarrikapen hori azkenean, naiz eta unekan ez bete, bigarren plano batean geratzen da, erdigunean jartzen delako lege arrunta aplikatzea eta gainontzeko presoi bezala egoera normalizatu eta gradu progresioen ibilbidea irekitzea eta hor uste duguna da, orain lan horretan eman behar dugula, lan hori egin batean eginda dago, baina egia da, orain berriro hitzak eta aldarrikapenak zeintzuk diren denon artean konsensuatzen jarraitza gustatuko litzaigu gukela, gu beti zubilan horretan egon gera eta egongo gera eta egia esan pozik Euskaldunan eman zen irudi oso potente batekin, azkenean alderdi politiko ezberdinak antzeuden, Kataluniatik ere etorri ziren, Galiziatik ere bai, sindikato guztiak ere bertan ziren, eragile sozialetzako ordezkari ezberdinak ere zeuden eta norbanako ezberdinak ere bai, eta beraz guretzako garrantzitsua zen hain ezaguna den egun horretan, edo presoen mobilizazio jendetsuena, urteko presoen mobilizazio jendetsuenaren atarian, goizean, ekitaldi hortan parte hartzea, eta bertan ere azpimarratzea biktimen alorrean oraindikan lan luze bat egin gabe dagola, biktima guztien errekonozimenduan oraindikan badaukagula zer egin, eta han biktima ezberdin ezagutzak eta realitateak bertatik bertara ikusteko eta entzuteko aukera izan genuen, eta egia esan handikan denak irakaspen askorekin atera ginen, eta egun osoko parte hartze horrekin pozik geratzen gara.
Bai, egia da eragile sindikatu eta alderdi politikoak egon zirela goizeko ekitaldi horretan, baina manifestazioan ez ziren guztiak egon, ez? Zein irakurketa egiten duzu? Bai, gu beti ere bai, parte hartzeko aukera beti librean, eta norberari bere aukera uzten diogu, alderdi eta sindikatuek bere erabakiak hartzen dituzte, eta batzuk gehiengoa bertan zegoen arratsaldean ere bai, baina egia da batzuk ez egoteko erabaki hartu zutela, arrazoi ezberdinak medio, eta guk erabaki horiek azkenan onartu eta errespetatzen ditugu guztiz, ulergarriak iruditzen zaizkigu, baina bai uste dugu mobilizatzeko beharra dagoela oraindikan eta mobilizazio horietan denok egotea ere beharrezkoa dela. Orduan guk ere lanean jarraituko dugu mobilizazio eta kale aktibazioetan ere, ekimen ezberdinetan bezala denok egoteko horretan, egia da ere sortu behar diren mobilizazio eta aktibazio eta kale dinamika horiek ere bai, denok aldarrikapen horren baitan gaudenok eroso sentitzeko moduan izan behar direla, ez egoteko erabaki hartu dutenak berein arrazoiak izango dituzte, eta beraz, horretan lan egin beharko dugu guztiok egon ahal izateko, baina garbi daukaguna da guk ematen dugun mezuan eta aldarrikapenean badaudela egia esan kontra egiten dioten ahotsak ez direla behintzat horren beste, ez dugu uste oso urruti daudenik, guk ematen dugun aldarrikapenetan, egia da, igual, nahasmena edo oraindikan ere, egoera berria delako, egon beharko gerala guztiekin eta ondo esplikatu beharko dugula, bigarren fase hau nun kokatzen dugun eta gure irakurketa eta aldarriak nun zentratzen ditugun, baina, pozik gaude finean mandako emaitzarekin eta bertan ikusitakoekin. Fase berri bati buruz hitz egiten duzue, izan ere urte luzetako sakabanaketaren amaierara heltzen ari garela dirudiez, oraindik preso batzuk Euskal Herritik kanpo dauden arren, ez dakit aurreikuspenak egitea egokia den, ez? Zen nolako epeetan mugitzen garen? Zaila da eta gainera beti horretan ibiltzen gera, hori izaten dela denon kezka noizko, noiz izango den, inork ezin dugu jakin, azkenan egia da, azkenengo hilabetetako pausoak edo eta mugimenduak ikusita, bi hilabetetan eman beharko liratezken gerturaketak izan beharko lukete, azkenean dozena pasa preso direlako Espainiako kartzeletan geratzen direnak, espero dugu datozen asteetan edo eman ahal izatea, ez dugu uste horre beste zailtasunik dagoenik, edo ikusiko dugu, noiz ematen diren, baina azkenengo hilabetetako mugimenduak ikusita, hala izan beharko lukela uste dugu, baina ez diogu gure buruari epe bat jartzen, azkenean ez dagolako gure esku, eta hori dagokionek erabaki hartzen dutenean iritsiko dira, baina espero duguna da, bide honetatik jarraituta, eta ez dugu inongo informaziorik ez eta egoerarik kontrakorik pentsatzeko, emango direla datozen asteetan edo bi hilabetetan. Sakabanaketaren amaiera gertu dela eta ikur berria ere aurkeztu duzu, Euskal Herriko mapa hori kendu eta bi geziz osatutakoa eta mezu argi bat etxera. Zer islatu nahi duzue mezu horrekin? Guk uste dugu egoerak moldaketa bat eskatzen zuela, ez? Hainbeste urtetan erabili den ikur horren moldaketa bat beharrezkoa zela, egoerak eskatzen zuelako, azkenean 34 urte luze eta gero, ia denak Euskal Herrian dauzkagulako, eta garbi daukagu Euskal Herrian egotetikan, etxeratze prozesua eman behar dela, eta etxeratze prozesu hori bultzatu beharra degula, hor bide bat egin behar da, eta azkenean ikur berriak horrekin ere jokatu du, ez? Geziek erakusten duten bidearekin, eta azkenean ikur berri horrek esan nahi duna da, etxeratze prozesu hori bururaino bete behar dela, denon artean bultzatu behar degula eta eraman behar dela, eta azkenean Euskal Herrian egon baina salbuespen neurri batzuen baitan daudela Euskal Herrian, ez? Eta beraz, salbuespen neurri guzti horiek eta salbuespen legedi hori bertan bera geratu behar dela, eta lege arruntaren bitartez, gradu progresioen ibilbidearen bitartez, etxerako bide hori normaltasunez eman behar dela. Etxera, ez? Esaldi horren mamia behin eta berriro azaldu duzuen arren, baten batek beste esan nahi bate eman nahi izan dio baita ere, nola baite amnistia askatzen ari zaretelakoan, zer iruditzen zaizue horrelako jarrerak? Guk garbi daukagu egoera aldatzen den momentutikan, egoera horiek aldatzearen alde ez daudenak, intentzionalitate osoz, momentu honetan nahasmen hori sortzeko asmoa eduki dutela,
bide batez edo beste batez, horretan saiatu direla, guk urteak daramatzagu gure aldarrikapenekin da gure mezu garbiarekin, gainera askorekin egondak ere bagaude, eta jakin badakite guk mezua zertan isladatzen dugu, eta gure aldarrikapena zein den, eta ikur berri horrek, etxera horrek zer irudikatzen duen. Lehen aipatu dut, azkenean legeak dioen bidetik, etxeratze prozesu hori ematea, inungo oztoporik gabe, eta salbuespen legedi eta neurri horiek bertan bera geratuta, normaltasunez, gainontzeko presoek bezala. Hor, beraiek nahastu nahi izan dute, amnistia edo impunitatearen kontuarekin, guk garbi daukagu hor, iritzioi daukatenak lehen ere bazeuden, eta orain ere, pauso bat eman dutela, eta hortan, aktibatzeko nahi bat eman dutela, baina guk uste dugu jendartearen gehiengo zabalean garbi geratu dela, eta gure mezua oso garbia izan dela, bai larun batean, Bilbon emandako irudian, baita ere goizean ekitaldean emandako irudian, azkenean biktimaen alorrean garbi daukagulako ere lanean jarraitu behar dela eta sakondu behar dela biktima guztien errekonozimenduan, eta hor presoetan ez bezala pausoak askoz gutxinakago etorri direla azken aldian. Eta baita ere ikur berria aurkeztu genunean Donostian egindako agerraldian irakurketa oso garbia izan zen. Euskeraz Xabier Eguzkitzek egin zuen, da gazteleraz Joldi Beristainek oso garbi izan zuten, guk etxeratze prozesua bultzatzen genula, pausoz pauso etorriko litzatekena, legeak dionaren baitan, eta inungo salbuespenezko neurririk gabe. Beraz, guk garbi esaten dugu, eta nahasmena sortu nahi izan da, baina ez dugu uste haratago dijoanik, eta espero dugu datozen denboretan gure mezua zalantza ditunekin egoteko inongo arazorik ez daukagu eta horretan lanean jarraituko dugula. Hemendik aurrera ere eta aurrera egiteko trabarik gabeko prozesu bat eskatzen duzue. Nondik datoz traba horiek? Bai, hori da, azkeneko hilabeteetan ikusi dana da, eskumenak Gasteizen egon da eta Eusko Jaurlaritzak izan da, hirugarren gradu horiek ematen dituzten espetxe zuzendaritzek aldekotasun informeak egin dituztela eta baieztatu direla Eusko Jaurlaritzatik, baina gero Entzutegi Nazionalaren Fiskaliak hirugarren gradu horiek ez hasiera, baina bai azkenengo guztietan sistematikoki errekurritzeko joera eukidula, eta hor garbi daukagu badagoela Madrid edo estatutikan badagoela ideologia eta jarrera zehatz batzuk etengabe konponbidearen, elkarbizitzaren eta bakearen norabidean dijoazen pauso guztiak oztopatu eta trabatu nahi dituztenak, eta momentu honetan Entzutegi Nazionaleko Fiskaliaren jarrera hori da oztopo nagusi bat eman diraia da, erregresio batzuk, eta ikusi dugu gainera azken asteetan ere berria agertu zelako, sententzia edo errekursoaren epaia ateratzean baino, errekursua indarrean jartzean kartzelara bueltatzeko eta bigarren gradura bueltatzeko eskaera eta aukera hori, ez? Guk alarma guztiak piztuta dauzkagu gaiarekin, iruditzen zaigulako bai demokraziarentzat eta bai justiziarentzat izugarrizko atzera pauso bat dela horrelakoak ematea azkenean ezohiko eskabide eta ezohiko neurri batzuengatik. Azkenan, harturak dauzkatenen interpretazio batzuetan geratzen baita egiten ari den ibilbide hori edo mandako informe horiek ondo dauden, ez dauden, eta hori iruditzen dago erabat mendekoan eta gorrotoan oinarrituta dagoen jarrera bat dela eta ez dijoaztela bat legeak dioenarekin. Interpretazio politikoak direla fiskaltzak egiten dituena horrelako helegiteak jartzerako orduan, oinarrian hori dago, ez dago oinarri juridikorik, zen nolako argudioak ematen dituzte helegiteak jartzerako orduan? Helegiteak ezberdinak izaten dira, baina orokorrean gradu profesionalen ibilbide horretan ematen diren, zintzotasunetaz ematen diren pauso horiek zalantzan jartzen dira, gertutik eta egunerokotasunean bizi duten kartzela zuzendaritzek egindako informeen kontra, azkenean egoera bera ezagutzen dutenak bertako kartzelako langileak direlako, zuzendaritzako kideak direlako eta informe horiek egiten dituztenak direlako, eta Madrildikan informe horiek zalantzan jartzen dira eta ezbaian jartzen dira ea zintzoak diren edo ez bertan esandakoak edo bertan jarritakoak, ez? Orduan, claro, zalantzarik ez daukagu hori ez dela oinarritzen pertsona konkretu baten kasu edo
azkenan sistematikoki ari dira errekurtzen, horrek esan nahi du erabaki bat hartuta dagoela, eta interpretazio hori erabat arbitrarioa dela, eta jarrera hori oinarri batean dagoela, ez dagoela legean oinarrituta, baizik eta beraien interpretazio eta beraien asmoetan dago oinarrituta, eta guk garbi daukagu horren aurka gaudenok elkarrekin agertu behar gerala, horrelako atzera pausoak ez albidetzeko, eta denon artean, pausoak urruntze politikaen amaieran bezala aurrera pauso hauek, aurrerantz izan daitezen, eta ez atzeraka, ez? Eta beraz, hori da guk datozen denboretan ikusten dugun korapilo nagusia, eta korapilo hori denon artean ere askatu beharko dugu. Gradu progresioi dagokionean, sarek emandako datuen arabera, ez da, gaur egun ia preso guztiak daude gutxienez bigarren graduan, baina hirugarren gradua lortzeko moduan neureke 113 oraindik ere ez dutenak lortu, ez? Zer suposatzen du hirugarren gradua lortzeak? Bai, azkenan datuak hor daude, urtebete pasatxo da Eusko Jaurlaritzak eskumenak dituenetik, eta 33 bat hirugarren gradu eman dira, baina baldintzak, legeak dioen baldintzak betetzen dituztenak 113 bat dira, ez? Horrek esan nahi du oraindik lan bat dagoela egiteko, baina egia da, 33 hauekin ikusi duguna da, errekursoak jartzen baldin badira Madriletik, erabateko bide mozketa bat eman daitekela, eta hori izugarria izan daitekela. Hirugarren gradua zer suposatzen du, azkenan reintegrazio prozesu horretan graduak zerbaitetarako daude, ez? Eta azkenan kalera ateratze horretan pertsona guztiok behar dugu prozesu bat aldaketetarako, eta aldaketa horietan lanerako aukerak eman daitezke, baimen ezberdinak eman daitezke, azkenean kaleakin gertutasun hori eukitzen hasteko eta zure bizitza egiten hasi ahal izateko. Azkenengo urteetan eta euskal presoen kasuan lehen graduan eman dituzte 30 urte edo eman behar izan dituztenak lehen graduan inungo aukerarik gabe prozesu bat egin ahal izateko. Orain legeak dionaren baitan prozesu hori egiteko aukerak daudenean trabak besterik aurkitzen ez dira aurkitzen ari, bigarren graduan egonda baimenak izateko kristonen denek ez dituztelako eukitzen eta hor badagolako blokeo bat, baina hirugarren gradua emateko garaian datuak hor daude, oraindik 33 bat eman dira eta 113 daude baldintzetan, eta hirugarren gradua lortu dutenak ere orain gainera errekursoa eta atzera bueltatzeko aukera hori dago, beraz. Preso batentzako edo pertsona batentzako zure ibilbidea eta zure etorkizuna ikustea modu batean eta egun batetik bestera berriro kartzelara bueltatzea edo egun batetik bestera hirugarren gradua ez dizutela emango jakita izugarria izan behar du. Hori azkenan psikologikoki eta zure bizi planetarako oso gogorra izan behar du, eta nik usteet positiboak diren pausoetan alde iluna ere badago, eta orain egoera honetara moldatzea ezin da erreza izan, eta nik usteet jendarte guztiak badakila hori horren aurrean lanean jarraitu behar dugula hori ezola emateko. Iruñeko espetxeari buruz ere hitz egin da, ez? Espainiako espetxe erakundeen esku dago oraindik, eta berez egoera bestelakoa da ean bestelakoa, baina hala ere egin dira urratsak azken hilabeteotan. Bai, azkenan Iruñan, uste 10 direla Iruñan dauden presoak, kartzela zuzendaritza bat ere eman zen, eta duela gutxi, eta ikusiko dugu hor nola emango diren datozen denborak edo ze erabaki hartuko dituzten, baina egia da, oztopo eta korapilo handiak egon direla, bigarren graduan baimenak izan edo hirugarren graduak emateko ere, ez? Eta beraz, espero duguna da, datozen denboretan jarrera hori aldatu, eta behintzat, bide hori egiten uztea, eta aukera horiek ere ahalbidetzea, baina egia da, oraindik ez dakigula ze erabaki hartuko dituzten, eta, ia mugimendu askoko momentuak bizi ditugula, eta pauso eta pozik egoteko alor eta gauza asko bizi izan ditugula, baina ikusi dugu ere zer geratzen zaigu eta ez dela makala izango bide hori egitea, eta larun batean erakutsi negena hori izan, ez? Azkenean, onaino iritsi geha, guztion artean lortu dugu hau eta oso positiboa pozik egotekoa da, baina aurrean daukagun erronka denon artean egin behar dugu, bestela nekez lortuko dugulako. Bai, besteak beste aipatu duzu, ez? Auzitegi nazionaletik datozen helegite horiek, hirugarren graduen aurkakoak, inoiz aipatu da, ez? Lobby bat modukoa badagoela, Euskal Pertsona Eskubideen aurkakoa, zareren ustez nork osatzen du lobby hori? Bai, hori leheno aipatu dut ere, ez? Estatu mailan badago hor, pauso hauek inoiz gustatu ez zaizkionak, eta beti iraganean errotu nahi gaituztenak,
Eta hor lobilan hori alor ezberdinetakoa da, ez da eragile edo pertsona batzuk konkretuen gain erortzen, ez? Hor badago alor politikoan alderdi ezberdinakoa daude, edabideen alorran ere badaude edabide ezberdinak etengabe elikatzen dutenak mezu hori, eta baita ere arlo juridikoan ere, ikusten dugun bezala, badaude ardurak ere dauzkatenak, irakurketa horretan lerrokatzen direnak eta irakurketaz gain posizio hori markatu eta erabaki horiek hartzen dituztenak. Beraz, bai edabide munduan, bai arlo politikoan, bai arlo juridikoan, baina baita ere jendartean ere erreferentzia izan daitezken hainbat sektore ere bai, irakurketa eta jarrera horretan lerrokatzen dira eta guretzako pena da, horren beste urte pasata da gero, eta euskal jendarteak izugarrizko aurrera pausoak eman da gero, etengabe, pixu hori eukitzea, zama hori gainean izatea, eta etengabe Madrildikan atzera egiteko joera hori ematea. Eta fase berri baten atarian gauden honetan ez, eta larun batean ere orain arte egindako urrats guzti horiek balioan jartzeko plaza izan den arren aipatzekoak dira oraindik ere, ez? Sakabanaketak sortu eta sortzen jarraitzen dituen ondorio horiek. Bai, zalantzarik gabe, azkenean sakabanaketa eta urrunketak izugarrizko kalteak eragin ditu, izugarrizko sufrikarioa izan da arlo psikologikoan, arlo ekonomikoan, arlo fisikoan, arlo emozionalean, eta ezin dugu ahaztu 16 pertsonak bizitza galdu dutela, ez? Horrelako erabaki politiko baten aurrean, beraz. Larun batean hori ere azpimarratu nahi genuen, azkenan 34 urte luz eta gero horren amaieraren atarian gaudelako, baina honek sufrimendu eta biktimak ere utzi ditu, eta beraz ere, kasu honetan, goizean ere egon zen dispertsioak eragindako biktima bat, bertan ere bai bere bizipenak ere entzun ahal izan genituen, eta ikusten duguna da, biktima ezberdintasun horretan oreka bat lortu behar dela, denon errekonozimendua lortu behar dela, eta azkenean, espero dugu hainbeste sufrimendu eragin duen politika hori behin betikoz atzean uztea, eta, nik uste denborak erakutsiko digula, ze psikologikoki zer utzi digun, eta, nik uste dut sufrimendu handi bat eragin duen egoera bat izan dela, eta lorrez berrinetatik eutxi beharko zaila. Zenbaterainoko garrantzia dute larun bat goizean antolatu zenuten bezalako ekimen edo ekitaldiek, ez? Biktima desberdinek euren artean hitz egiteko aukera ematen duten ekitaldi horiek? Guretzako ikaragarrizkoa zeren irakaspen handi bat da. Azkenan beraiek azalean bizi izan dutenek horrelako mahai inguru batean parte hartzeko ausardiak eta prestutasunak erakusten diguna atzean utzi nahi dutela gorrotoa. Beraiek biktimak dira, zeuden biktimak eremu ezberdinetatik sortutako biktimak ziren, eta horretaz haratago pertsonak direla, empatiarik eta garrantzitsuak dira, duela urtebete ere antzeko mahainguru bat egin genuen, eta askok ere kritika egiten ziguten mahainguru berdina zela, baina guk behar diren guztietan antolatuko ditugu horrelako mahainguruak, beraien ahotatik entzutea bizipenak eta beraien ahotatik entzutea azkenean, elkar bizitzarako beharrezkoa dela, elkar ulertzea, elkar empatiarik eta sortzea, instituzio ezberdinetatik berdin tratatzea guztiak, hori guretzako aurrera egiteko ikaragarria da. Uste dugu irakaspen handi bat izan genuela guztiok ere lanun batean Euskalduna jauregian, eta alde egun guztietan horrelako ekimenak antolatzeko prestutasun guztiarekin eta asmo guztiarekin aurrera egiten dugu. Eta hildo horretatik ez, gatazka baten baitan izandako biktima desberdinen alorrean zenolako erronkak daudela uste duzu hemendik aurrera? Erronka handiak daude gai horretan, ez? Azkenan biktima ezberdinen arteko ezagutza eta errekonozimendu horretan, instituzioak oraindikan gure ustez, lan asko daukate egiteko eta etxeko lan asko utzi dituzte egiteke, eta hor, aipatu dudan bezala, badaude biktima batzuk ez direla ez da biktimatzat hartzen, bertan egon ziren, etako bi biktima egon ziren, etako biktimen artean ere ezberdintasuna nabaria da, baudelako eragile edo elkarte batzuk
biktima batzuen joerak bai onartzen dituzena, baina beste batzuk ez, eta beraz biktima munduan ere bai oso anitza da eta oso zabala da, eta hori ere errespetatu beharra dago guztiei. Badago ere bai galen biktimak, hor ere biktima guztiei zaila berein errekonozimendua ematen, zer esanik ez, urruntze politika honek eragindako biktimak ez direla ez da inun errekonozitzen, eta hor gure ustez instituzioek badaukate etxeko lan handi bat, eta gero torturapean ere emandako biktimak ere, azkenean, leku batzutan, bai azkenengo 2 urtetan edo, hasi direla, eta egin dira informe ezberdinak eta oso positiboak, informe horiek, egia ezatzen dutelako gertatutakoa, eta guk uste dugu, azkenean, hemen gertatu dena, ertz ezberdinetatik begiratu beharko da, egi ezberdinak ere egongo dira, eta guztiok parte izan daitezken errelato bakar bat egitea zaila izango da, beraz, errelato anitz bat ere egongo da, baina bilatu barrena denak berdin tratatzea, eta horretan, izugarrizko lan dago. 2023 ere bada hauteskunde urtea, nola begiratzen diozue horri? Hauteskunde garaia beti zurrunbilo bat izaten da, eta alde horretatikan erabakiak hartzeko eta pausoak emateko garaian nahiko zaila izaten den garai bat izaten da. Hauteskunde ezberdinak daude 2023an, eta alde batetik espero duguna da hartu beharreko erabakiak lehenbailen hartzea, hauteskundeetan bete-betean sartuta daudenan erabaki horiek ez direlako emango, eta gero ikusteke dago hauteskundeek zer ematen dute, ze emaitza geratzen diren, eta ze ardura ezberdin geratzen diren, zeinen esku geratzen diren, eta horren arabera, lanean hasi beharko gera geratzen diren pauso guztiak eman ahal izateko. Fase berri bat irekitzear, oraindik ere euskal preso horiek Euskal Herriratzear dauden arren, epeak ez dakizkigun arren ez, baina momentu hori iritzita ez, sarek ez denolako bidea hartuko du hortik aurrera? Larun batean esan genuen, azkenengo urteetan, urruntze politika bai izan da gure aldarrikapen nagusienetako bat zalantzari gabe, baina gure helburu nagusia salbuespen legedia bertan bera geratzea da, eta alde horretatik oraindik lan bat badago egiteko, guk garbi daukagu alor ezberdinetan lanean jardun behar degula, bai alor instituzionalean, bai arlo politiko, sindikal eta eragileekin ere lanean jarraitu behar dela, eta baita kalean ere lanean jarraitu behar degula. Beraz, ertz guzti horiek elkartu behar direla, eta norabide berdinean lanean jartzeko asmotan emango diogu bigarren faseari hasiera, eta espero duguna da, azken urteetan lortutako lorpen horien bidetikan, gainontzeko lorpenak ere izatea, azkenean 2023 urtea delako ere bai, azkenean gazteek ere bai, gatazka hau ere urruti bizitzen dutelako, ondorio hauek ere bai urruti bizitzan dituztelako, eta Euskaldunako mahai inguruan esaten zen bezala gainontzeko edo gizarte hau, gizarte hobeago bat uztea dauden belaunaldiei garrantzitsua da, eta bide hortan hemen eman den gatazka honen ondorioen korapilloen askatze bat ematea behar beharrezkoa da. Ignacio Oyarzabalzaren bozeramailea, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero bezala, solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Tania Arriaga eta Esti Linares, orain arte. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena, eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta ordun bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai?
oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da. Prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da, adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren. Orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatea arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen ildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu inda, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak leno ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ezautatua. Bakardade ezautatua bizitza osoan zehar eta edozeini altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura biratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ezautatua bizi dugun momenturen bat, baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade ezautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dudunik ez. Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ezautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek ezkatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu ez, bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Zaintzadi proiektua fase ezberdinak izan ditu, guantxe bukatu deu diagnostikoakin, azkenian eman digula Oiartzungo herriaren argazkia, eta guain urrengo urratsa izango litzateke esku hartzia, eta bertan bi lanlerro edo egongoia. Batetik egongoa banakako esku hartzia, azkenian dia zaugarritasun bakardade ezautatuan aurkitzen diren pertsonak akonpainamendua eta bestetikan egongoa esku hartze komunitarioa. Betire gogoratuz, azkenian proiektu honen baldintza edo berezitasuna handiena dela sare komunitarioa, ez? Eta pixkat pertsona hauek birkonektatzea herrian jadanik dauden baliabidekin eta baita ere Baldiberian nahi gehalako pertsona guzti sentsibilizatzen, zaintza krisi honen ondorietako bat izan baita, bakardade ezautatua, ez? Eta azkenean, geoz eta pertsona gehiago bizitzen ari dira, eta hau pixka paliatu eta ekiditeko asmoarekin. Egia da, herrian oso erantzun ona jaso deula, eta hemendikan eskerrak eman nahi ditugu, bai eragilei, bai administrazio publikoai, baita osasun arloari, eta herriak azkenean badakala preokupazio bat eta prestutasun bat parte hartzea, ez? Eta egunero legesola saldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Tirinarez, eguerdion. Eguerdion. Eta aspaldiko partez, ongitorria berri ere Tania Arriaga. Kaixo. Nola ez munduari nazioarteare begira jarri behar gara gaurkoan, Brasil delako lerroburu nagusinetako bat, badakizu atzo igande arratzaldean estatu kolpe saiakera bat izan zela,
ez dena aurrera atera, baina dena den posalde batetik badagoen ere tentsioak oraindik jarraitzen du, ziurgabetasuna nagusi da herrialdean ere, Lula da Silvaren aginte hartu berritanea zen olako eragina izango duen guzti honek, eta grabea, larria, atzo gertatu zena, ikusiko dugu. Foi assim que eles falaram com a gente. Missão boa, missão boa. Missão boa, missão Horixe atzo Brasilen gertatutakoa, esan bezala Brasilgo Kongresua, presidentzia Jauregia eta Gorena hartu zituzten, Lunaren aurkakoek. 2 ordu tardi geroago berreskuratu zituzten eraikinak eta kontrola ere. Nola bizi zenuten atzoko guzti hori? Nola hartu zenuten berria? Ni egia esan, nola hartu egin eban nire aitak abizatu egin zidan. Eta nik atzo nengoen, hainbat gauza, aurreratzen aste berri egiten genuenez, eta berak abizatu egin zidan, esan ez ikusi egin dozu zer gertatu egin dan, eta hortatik, hori jarraiki pili egin nuen telebista, berze gertatzen ari zen, eta hortan, nik goratzen dut askotan, hitz egin dugu, Brasilko, eta ez da bakarrik Brasilko egoera, eta horrelako egoerak ondo aztertzeko ezinbestekoa da, analizi makro eta mikro bat egitea. Makro esaten dodanean, da baita ere Latinoamerikan dakoan egoera berriki eta ondo ikusteraztea eta ondo azaltzea zer gertatzen den. Zen eta Brasilgo egoera ikusi aldegu adibidez, eta nik sortea izan dut bertan bizitzeko, Guatemalan, Nicaraguan, eta bertako zer gertatzen ari den, eta zen sentsazio dekoten herritarrek. Eta alde batetik dago segurtasun. Beti nola diskurtsoak nola manejatzen diren, eta beti dago segurtasun puntu baten, eta Latinoamerikako egoera alde batetik segurtasunarekin, beste aldetik ekonomia, beste aldetik, oso erraz manejatzen dira diskurtsoak. Batez ere, eta ondo aztertzeko zergaitik Bolsonaro jarraitzeareak atera egin diren, eta nola manejatu aldeiren bertako diskurtsoak, Eta gero, ikusten, eta aztertzen zer gertatzen den Brasil, ikusi behar dugu zer gertatu egin ziren hauteskundeak, eta hauteskundeak ondo gogorazten baldin baditugu, oso, eta hemen honi gogoratzen dut, hemen egon ginen bentatzen, zein portzentaien arabera oso justu irabezi egin zuela Lulak. Eta hori da tentzio agerpen bat. Zergatik zen, eta hau ikusi egin dugu, hemen eta hemen akartzen baldin badidugu horrelako portzentaiak eta horrelako hauteskundeak gertatzen direnean, egongo da herritar masa bat, non ez daudenak eroso, eta dana ados, gertatu egin diren hauteskundekin. Eta gero, eta beti ere lehen aipatzen dituen, diskurtsoak manejatzen baldin baditugu, hor dekogu, salda bat, non aterako egingo diren, eta hori ikusi behar dugu, orduan. Orain, hori behin ikusita eta ekarrita galdera, ni batez ere ikusi egin nagoena izan zen, ostras, hau noraino eramaten egingo gaituen, ez gu, eta, nik ipintzea Brasilko herritar modunez, baina nora joango da Brasil eta zein izango den honen jarraipena eta noraino helduko diren. Hori da batez ere nik sortaratu egin zidan galdera zen, eta hau da tentzio puntu bat, eta tentzio puntu hori egiten denean
Dago interbentzio bat, eta interbentzio hori moltzen da, baina gero hau jarraitu egingo da. Eta hori da noraino joango diren eta zein izango den honen ibilbidea. Batez ere Brasilera begirata, baina hori bai, ondo aztertzeko egoera guztia, jakin badigu zen diren bertako baldintzak, segurtasunarekin lotuta, ekonomiarekin lotuta, eta hortatik oso erraz sortzen dira bipolarizazio hauek. Tania, zuk ez denolako bizipenak izan zenituen horrelako irudiak ikusi zenituen lehen aldian? Ni eraman ninduten segituan estatu batuetara. Trumpek montatu zuen espektakulu horretara, eta iruditzen zait horren kopia dela. Ez dut esanen kopia txarra, zeia originala eski txarra zen, ez da? Baina bai, uste dute, Trumpek ireki zuela politikan egoteko modu bat, ezin da esan ikuste politika egiteko, baizik eta politikan egoteko eta irudikatzeko, errepresentatzeko modu bat, eta hasiera batetik iruditzen zait Bolsonarok hori kopiatu egin duela, eta kopiatu du baita ere Kongresuaren aurkako erasoaldia. Ez dakit esaten alzaion kolpea, estatu kolpea, ez dakit horrela definizioak hartzen duen, zen ikuste ziurrenik ejerzitoak altxatu beharko luke, eta parte hartu, eta ematen du oraingoz behintzat ejerzitoa kontrolpean dagoela, naiz eta irudi batzuk atera diren baita ere ejerzitoak poliziaren kontra egin duen, eta hori hor dago, ikusi beharko dugu, baina hoxe iruditzen zait dela pixkatxoa Trumpismoaren jarraipena, Trumpena urtarrilaren seian uste dut izan zela, hau izan da urtarrilaren 9, eske gainera da, kasi gehiegi, irudi batzuetan baita ere agertzen zen uste dut jendea pixkat mozorraturik, eta espektakuloa eman nahian. Hori hasteko eta behin. Iruditzen zait, nire sentsazioa ez dakit zergatik, uste dut ez duela aurrera eginen, oraingoz. Baina uste dut ez dela tontakeria Trumpek egin zuena, Bolsonarok hau errepikatzea, eta aurrerago ikusiko ditugun gisa hontako beste adierazpenak. Eta uste dut, oso arriskutsua dela. Bai, izan ere hauteskundetara, joan behar gara gertatutako guzti hori ulertzeko, edo ulertzen saiatzeko, testuinguru hori jarri behar da, estik esaten zuen bezala, lehen momentutik Bolsonarok ez zuelako Lula da Silvaren garaipen hori onartu, eta honek guztiak ekarri duena gero, eta behin eta berriro ikusten ari garena, Perun ere zenolako testuingurua ematen ari den, Venezuelan ere izan dena. Eta hor Zentroamerika sartuko egingo nuke, eta hor dekogu hainbat adibide, Bukele adibidez gertatzen ari denarekin. Nik bertan egonda eta Salvadorren egonda ikustea, horrelako, eta ikusten dira diskurtsoak, nola maneja, eta Tania komentatzen zuen Trump, azken finean, Trump egia da gure mendebaldeko, orain, bertoko, erreferente, erreferente esaten dudanean, erreferente autoritario erreferente autoritario eta batez ere motatako diskurso demagogiko erabiltzen duten, baina hau historikoki betidanik gertatu egin diren hainbat erreferente ditugu, bai mendebaldean, bai Asian, bai hainbat lekutan, baina egia da, olatu hau Latinoamerikan zehazki oso sartua dagoen zerbait. Eta hori, gainera ikusten baldin badugu eta zertzen baldin badugu, zen batez ere, dependentzia egoeran dagoen Latinoamerika mendebaldeko herrialdekin, oso ulergarria da alde batetik herritarrek daukaten sentsazioa, eta alde batetik hor dagoen probezia maila oso altua da, eta orduan zuk entzuten dotzunean horrelako pertsona bat, horrelako diskurtsoak adibidez aipatu egin da, Venezuelan izan dira horrelako, eta ez ipintzarren pertsona konkretuki, baina nortzuk erabiltzen dituzten horrelako diskurtso demagogikoak, horrelako pobrezia egoera, eta batez ere segurtasun mailan, eta nik berriro azpimarratzen dut segurtasun mailan, eta horrelako sistema autoritaristak batez ere eta bereziki erabiltzen duten diskurtsoa da protekzio etza. Guk emango dizugu eguna da protekzioa. Daukagun egoerarekin eta sustraian dauden egoerak dira
dependentzia egoera, ekonomikoki nola sustartu bestelako estrategiak, nola adibidez independentzia hori batez ere mendebaldeko herrialdekin ikusteraztea eta horrekin lotuta bestelako estrategia politiko eta egia da sustraian oso aldaketa estrukturalak behar ditugu, eta historikoki hainbat dinamika lantzea eta aldatzea. Baina egia da gero Latinoamerikan zehazki gertatzen ari den olatu hori, nik ez nuke ipiniko gauza puntualak bezala, baizik eta berriro ere ekartzen ari dagoena da horrelako dependentzia eta egoera oso asimetrikoak. Eta gero eta gehiago esplotatzen ari dira, horrelako egoerak Latinoamerika guztian, eta beste aldera ikusteraztea, nik uste dut hor erantzukizun zabal eta handi bat dekogu mendebaldeko herriak, eta bai baitane. Mendebaldean ere bai, nik uste dut diskurso horiek ematen direla, eta zuk aipatu duzu ze lotuta dagoen nolabait populismo hori zera protekzioarekin, o babesarekin, baina nik uste dut horri gehitu behar zaiola baita ere erlijioa. Eta uste dut erlijioa dala momentu honetan sistema horiekin guziekin batera doan faktore ikaragarria. Ez dakit Venezuelan erlijioa hor puntunean dagoen, behar bada bai, ez dakit, baina uste dut hor dagoela alako zopa bat, Errusian zera ortodoxo, Eliza ortodoxoarekin eta esate baterako LGTB komunitatearen kontrako neurriak eta, bueno, gero hor dagoen totalitarismo horretan, Trumpek eta zera evangelistekin duen lotura ero hori, Bolsonarok evangelistekin duen lotura eroa, nik esanen dioke, gero behar bada evangelista baren batek entzunen gaitu, eta ez, baina niretzat penetan, hor dagoen, hori bai dela totalitarista, eta totalitarismoa. Iranen dagoen egoera, hor ematen du erlijioak ikaragarrizko indarra hartu duela azken urtetan, eta baldintzatzen ari dela politika lehengo garaian bezala. Bai, nik hor sartuko nituzke eta Tania, egia da ez dodala aipatu, baina egia da oso lotuta dago eta nola, nik hor ikusi egin da dana, gutxienez, eta hau da ikuspegi oso individualista batetatik eta gainera mendebaldeko ikuspegitik, eta oso erraz egiten ditugu horrelako azterketak kanpotik, baina nik bereziki, Zentroamerikan bizi edo egon naizenean, ikusi egin dana da zein azkar erabiltzen den horrelako diskurtsoa eta zein ondo manejatzen den. Eta hor, nik bizi izan ditut, nire hurbileko egoeran izan da zehazki Salvadorren, Nikaraguan eta Guatemalan. Eta hor ikusten dana da erlijioa potere oso handia dekola adibidez, komunitate oso txikietan eta batez ere txirotasun maila oso altua denean. Eta horrela da, horrelako egoera baten, ez dakosunean ezebez, bakarrik dekosuna da zerbaitetan sinestea. Eta hori erabiltzea bereziki, eta demagogia hori, ez da puntua maltzurra da, pixka bat, ez dakit nola esan, humanitarismo horretatik kanpo oso eta alde handitik daukan diskurtso oso dependentea eta gainera ekartzen dituguenan dinamikak azkenean zupak arri zintzen bat imadozu hori, eta horrela da, eta nik hori pentsaten bat dizu daukasun buruzagi hori, jainkoak ipin egin dagoela, bertara joango zara, berdin da zer egiten dutzun. Eta guretzako eta gure distantziatik hori begiratzea oso zaila da ulertzea, baina horrelako egoeretan benetan da oso diskurtso demagogita, benetan irabazten dagoena. Nik gehituko nuke, esan nahi dut, estatu batuetan pobrezia egon badago, Errusian pobrezia egonen da, hemen pobrezia dagoen moduan, baina gizarte horietan, bai estatu batuetan eta baita Errusian ere, erlijioak duen eragina momentu honetan, ez dut uste pobreziarekin harreman handia duenik. Esan nahi dut, ez dut jakina zenbait herrialdeetan lotura hori esan nahi dut, behar bada, ez dutela aukerarik hezkuntza izateko, edo ez dutela aukerarik, edo aukera egin dezaketen gauza bakarra dela bizi iraupena,
edo zer egin bizitzeko, baina badira beste 11 herrialde zeinetan jendeak lana duen, bizitzeko aski ongi edo tal aukera duten, eta hala ere, esate baterako evangelistek ikaragarrizko indarra duten. Besteak beste Nafarroa eta Opus. Hementxe bertan dugu. Identitatearen eraikuntza bera, behar dugu beti behar dugu, eta hemen, Euskal Herrian dekogu kuadrillak, eta da, zein garrantzitsua diren adibidez gure zerbaitetik parte sartzea eta sentitzea zu parte zarela. Eta hori da gure identitatea eraikuntzarako oinarrizko baldintza bat. Eta ipinak erlijioak dekon boterea eta nola saltzen diten diskurtsoak identitaterako eta daukagun vulnerabilitate egoerarako oso lotura. Baina egia da horrelako herrialdetan non txirotasuna nik ikusi egin dut, eta bertan egon naizelako eta ostras, zein ondo, horrezagetik pentsate, zein ondo saltzen dan horrelako diskurtso bat, guztiz, manipulatuta eta sartuta botere politikoarekin. Eta horrek ekartzen dagoena da, azken finean, sistema totalitarista batzuk, non oso, eta batez ere ulertzeko zergaitik herritar masa bat, ateratzen da, eta ikusi egin behar dugu, eta orain berri ere Brasilko egoera ekarrita, Bolsonarok ekarri egin dituen, eta ipini egin dituen hainbat estrategia pandemia garaian, hemendik ikusten genituenean edo guretzako, eta seguru eski, bertako pertsona askorentzako, benetan ikaragarriak zira, eta gainera, mingarriak eta osasunetik oso urrun zeudenak, baina hala eta guztiz ere, eta egin dituen, hainbat barbariekin lotuta ere, egonda masa bat atera egin dena. Eta hori da, batez ere, aztertu egin behar duguna, zer motatako estrategiak erabiltzen diren, hori suertatzeko, eta masa bat ateratzeko. Eta horrekin batera sare sozialek duten indar guzti hori baita ere, aipatzea? Bai, klaro, horrek ekarri lehen aipateko izan ditugun, badaude faktore asko, eta tanik baitzen duen, badaude herrialde batzuk igual txirotasun maila ez dena altua, eta hala ere, sistema totalista bat, edo horrekin lotuta, dauden estrategia politiko batzuk suertatzen dira, eta gainera, badaude herritar batzuk, eta ez gara joango baita ere Errusera, baita ere abertze gertatzen den aurrengo hauteskundeetan. Ikusiko egingo dugu, eta nola, erabiliko egingo diren horrelako diskurtsoak, eta batez ere, eta baita ere lotuta, hainbat estrategia eta faktore soziopolitikoekin eta soziokulturalekin. Baina, klaro, daukatena baita ere sare sozialak, nik beti, nik gainera lan egiten dut honetan, daukazu alternatiba guztiak, oportunitate guztiak, eta oso ikaragarria da nola funtzionatzen dagoen, eta zein ondo manejatu izan dituzten hainbat sistema kapitalista, matxista, izartu alditugu hainbat sistemak, zein ondo, sartu egindan polarizazio bat gertatzeko, eta zuk egotea, edo alde edo kontra. Ez daude, claro, nik beti pentsatzen dugu, alternatiba daude oportunitate desberdinak eta oportunitate guzti horietatik hartu nahi dotzuna. Baina benetan gertatu egin dana, eta badaude hainbat ikerketak esaten dutenak, batez eta bereziki ekarri egin dutena sare soziala da polarizazio bat, eta polarizazio bipartidista edo guztiz binomioa. Hau da, edo alde edo kontra egotea, edo zein gaia sartuta, edo zein partido edo alde batera edo bestera, eta horrek ekartzen dagoena da, horrelako hauteskundeak egotea edo honen kontra edo bestaren kontra. Eta azkenean, zu ez dozu kontsumitzen, eta hor nik ez dakit honi buruz ezebez, baina badirudi algoritmoak baita ere funtzionatzen dutela, eta badiruz kontsumitzen dutzun eduki guztia dago oso polarizatuta, edo alde batera edo bestera. Eta hori, Brexita baita ere sartu aldetzak, nola funtzionatu egin den horrelako, horrelako beste herrialde baten, eta mendebaldeko herrialde baten, nola posible izan den horrelako egoera bat ekartzea eta Brexita adibidez egotea, eta orain daukan Erresuma Batuak daukan egoera. Sare sozialei lotuta, gauza bat da, guk konsumitzen duzu zure komunitatea konsumitzen duena, baina zeintzuk dira mezu horiek. Eta ez dakit, irakurri nion, ez dakit, uste Trumpi egin ziotela elkarrizketa bat, edo
Eta orduan, berak esaten zuen, berak bidaltzen zuen mezua zela jendeak entzun nahi zuena. Eta halako ikerketak badaude. Esan nahi dut, aztertu egiten dute zer entzun nahi dugun. Nik entzun nahi dut, ez dakit, Nafarrok garela oberenak. Nik entzun nahi dut, nik zer dakit, auskalo, zer, ezta? Osasuna bakarrik izan daitekela, ez dakit zetalde batendako, esate baterako. Eta orduan, bidaliko dituzten justun mezu horiek, eta gainera, deskontekstualizatu, testu ingurutik kanpo. Mezua, eslogana, eta hori ematen du hori da konsumitzen duguna. Eta eslogan edo lelo horri lotuta, jaen ematen zaituzte alde batera edo bestera. Orduan oso, nik uste dut, jakina, garai paradigma berri batean gaudela, ikasten ari gara, zer ikusiko dugun, hasi besterik ez gara egin, sare sozialek oso urte gutxi dituzte, eta oraindik ere ikusiko duguna, baina uste dut garai berri batzuen hori atarian gaudela, eta Brasilgo egoera horren froga dela, eta bueno, ikusiko, zuk esatu duzu moduan, hemen hauteskundetan ikusiko dugu. Gaur atera den nola da, El Paisek atera du inkesta, eta ematen zuen PPek ikaragarrizko igoera egiten zuela, halako batean, nola, nundik nora, zeren kontura, auskalo. Ni beti superfan naiz de las estadistikak, ez da? Zertarako egiten ditugu estadistikak, eta nola saltzen ditugun estadistika horiek, ez da? Eta horrek zer ekatzen dauen. Estadistika manejatzen dute oso ondo, eta ikusi behar ditugu. Claro, eta egia da guk ere, ez da, eta adibidez telebista egiteko, baita ere erabiltzen ditugu ze gertatu egingo den estadistiketan. Baina da espekulazioa. Eta espekulazioa hori funtzionatzen dago. Bai politikan, baita ere ekonomiaren aldera, baita ere, ez da, pisuekin ikusi egin dugu, edo nik beti esaten dut hipoteka zenean. Nik gogoratzen dut hipoteka bate, hartu behar gogoratzen dut zer esan zidaten. Orain oso tasa basuan dago, bai, eta segurazki ez dela igoko, begirazien dena horretan gaten, orain. Orduan, hori da espekulazioa, ez da, eta espekulazio horrek asko baldintzatzen dut sare sozialek, asko baldintzatzen dut ez, eta azken finean sare sozialek ekartzen dauna da, edukia egitea, eta edukia oso askar, eta gainera, zu kontsumitzea momentu baten, nik orain irekitzen dute nire mugikorra, eta dekot edukia. Eta eduki horrek, egongo da guztiz lotuta, zer motatako edukiari nagoen lotuta, kontsumitzen dut, eta hori da retroalimentazio bat, ez da? Eta horrek ekarriko da, eta ikusiko dugu baita ere retroalimentazio horretan nola bideratuko da, ez da? Eta ikusten dena da guztiz polarizatuta daudezela egoerak. Ez dagoela egoera bat non elkar lotzen den, ez da? Eta baina ikusi aldezakegu baita ere, ez que dozein gaian, baita ere feminismoan, zer gertatu da feminismoetan, nola polarizatu egin dira, ez da? Baikoitzaren, ez da? Jarrerak. Eta azken finean kontsumitzen dugu, eta hori da, batez ere, sare sozialek ekarri egin duena da, kontsumitzea eta gainera kontsumitzea eta retroalimentatzea daukagun eduki batekoa, ez da? Eta hor badaude, ez da, ikerketa askok esaten dutena, baita ere hor funtzionatzen dutela oso ondo algoritmoek, ez da? Eta ez dela guztiz askea gure kontsumoa. Ni beti, ez da, bultzatzen dut, ez da, parte hori edo ikuspegi positibista hori non adibidez erreminta bat izan aldela, non daukagu eduki asko, baina beti ere askatasuna, zer dan askatasuna, batez ere gure garaietan, eta nola ez da, dependenteak gara hainbat egoeretan eta konkretuki sare sozialetan kontsumitzen den eta eragiten den edukira. Bai, horrek ere erakusten du, ez, sare sozialetan, eta epatu dituzuen beste osage guztietan ez dela usaskoa, ez, atzean estrategia bat badagoela, estrategia reakzionario bat, eta gauza bat eta bestearekin lotuta, atzokoan bestalakoak, gertatu direla dagoeneko, errepikatu direla, eta nork daki berriro ere errepikatu daitezken Hego Amerikan edo eta Europan ere, ez? Eta galdera nagusienetako bat orain izango da, ez? Nola aurre egin, olde reakzionario ultraeskuindar honi, ez? Horixe gako nagusiena, ez dizuet galdetuko, badakit inork ez duela gako bagiltza, baina pentsatzekoa ere badelako. Gurera itzuliko gara, Brasil alde batera utzita, eta asteburura begira jarriko gara, izan ere urtarrileko lehen manifestazio handi horretara begira, sarek antolatutakoa, Euskal presoen eskubideen aldekoa, hain
hain zuzen ere, ez, pandemiak ezarritako parentesi horren ostean itzuli dena, eta gogoz eta indartzu ere itzuli dena, ikusi dugulako berriro ere autonomia kale hori bete-beteta, leporaino beteta, eta hain zuzen ere, testuinguru berezi batean ere, ez da, ziklo aldaketa bat emango den atarian, hain zuzen ere, euskal preso gehienak Euskal Herriko espetxeetan dauden ziklo honetan. Gaurkoan gurean izan dugu Inazio Jarzabal, Zareko bozeramaileak, eta horrela baloratu du larun batekoa. Egia esan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, bai goizean ere bai Euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin oso pozik, ikusi izan azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela, han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiarengatik eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako eta horrek ere azken urteetan egindako lan handi bati esker ere momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zegula. Zuek nola baloratu duzue larun bateko hori? Espero zenuten horrelako erantzun bat izatea gizartaren partetik, horrelako etenaldi baten ostean, ez? Beldurra edo kezka ere bazegoelako autonomia kale hori betetzeko aina indar izango zen? Nik uste dut buru gogorra garela, zalantzarik ez dago, Euskaldun jendea, buru gogorra gara, bestela ez genuke gure hizkuntza zoragarri hau oraindik ere mantenduko, eta nik zentzu hortan, ez da, pentsatzen nuen baiez, beteko genitula kaleak, kaleak ez kasutan kalea, ez da? Eta hola suertatu zen. Iruditzen zait, zera, asmorik iaia garrantzitsuena zela, eta baita ere sareko horrela esan da, berriz ere presoen afera agenda komunikazioa, edo agenda setin hortara, komunikazio agendara ekartzea. Hori lortu dugun ala ez, hori ja beste kontu bat. Gu egon gara, bat egin dugu, komunitatea hor dago, horrek indartzen gaitu, eta uste dut oso garrantzitsua dela baita ere fizikoki elkartzea, lagunak bertan berriz ere ikustea, gero eta zarrago guziok, ere, ez da, zeia badira 34 urte dispersio politikarekin hasi zenetik, eta, bueno, fíjate, ordutik eta orain arte, pentsa. Baina agendan jartzea lortu da? Bueno, nik nahi nuen begiratu egun horretan, urrengo egunean, ea egunkariek zer nolako erantzuna ematen zioten, eta teleberriek, eta tal. Eta, bueno, ez dut aukerarik izan, familia izan dudalako zetxean, eta oso pelmak dira. Bueno, maite ditut asko. Baina bai ikusi nuen, bai deian, eta baita El Correon ere, oso azpian jarri zutela. Ez dakit gerora aldatuko zuten ala ez, baina igande goizean oso azpian zegoen. Esan nahi dut, 70.000 persona inguru, udaltzainek esan zuten 20.000, ez da? Naizek uste dut esan duela 77.000 lagun inguru biltzea Bilbon, Gabonetan, eta zuk ematen diozu garrantzi gehiago beherapenei, irekitzen duzunean zure egunkaria, hor dago agenda borroka bat, hor dago erabaki nahitan hartutako erabaki bat, ikusi beharko dugu zergatik ez duten hori agendan egoterik nahi, behar bada, ez dakit, botuak ematen ditulako, akaso, behar bada jendeak ja bukatu nahi duelakoz behingoz historia honekin, eta orduan afera hori hartzen duen alderdiak jasoko ditulakoz boto gehiago, pentsatzen dut nik, ez dakit, baina ikusi genuena izan zen, bai nik behintzat El Correon eta deian oso azpian jarri zutela, eta niri pena eman zidan. Iruditzen zaidarakoz, benetan gizarteak eskatzen duen, ozen duela urte pilo bat eskatzen duen konponbidea dela. Bai, izan daiteke ez, fase hau iraungita ez, Euskal preso guztiak Euskal Herrian izan da, baten batek pentsatzea, dagoeneko, amaituta dagoela dena, ez? Ez hau da,
historikoki luzea izan da, eta orduan historikoki luzea izan behar da, ezta? Egin behar diren pausoak eta eman behar diren akordioak, eman behar diren, batez ere akordioak baino gehiago eztabaidak eta benetan da sakoneko eztabaida politikoak eta heldutasun maila bat behar dena, ezta? Eta begiratzea bereziki herritarrek zer eskatzen duten, zein egoeratan dagoen Euskal Herria, eta hortatik heldutasun hori hartzen baldin badugu danak, orain zin izan alda norabidea, eta nola norabide hori, nola elkarrekin, eta da suposatzen dana, beti, baina zer dan elkarrekin nola sustatu, elkartasun hori eta nola eragin, bestelako estrategia. Nire netzako, asteburu honetan gertatu izan dena da pautada bat, taupada bat, eta taupada hori neurtzeko modu bat. Eta hor Taniak ekarri duen dagoena da, alde batetik zer motatako komunikabidek zer eman duten, eta da hori zein motatako agenda politika dakoten gure bertako komunikabideek, ez da edo, eta Taniak aipatu ez du, ez da kanpokoak aipatu, ez da kanpokoak, baina bertako ez da komunikabideek zen agenda politiko dakoten, eta non dagoen, baita ere gure agenda politika, non dagoen, hor markartzen ditu taupada asko, eta gero herritar mailan non dagoen, eta zer eskatzen dagoen, eta baita ere begiratzea zehazki zein izan den bertako irudia. Eta bertako irudia nik ikusi egin dagoena da, eta Taniak osantako, eta barre egin dut zahartasun hori aipatu egin dagoenean. Zen eta egia da, hor ikusteraztean, eta bertan egon da, egia da, belaunaldi batez ere gazteagoak, oso gazteak ezaten dudanean, etxikitzuek hori alkuietan zeudenak, eta horrek ekartzen dituztenak dira helduek. Ez, nago beste gaztei buruz hitz egiten. Egia da, gaur egungo benaldi oso gazteak daukaten lotura, batez ere erronka honekin, gero eta ez dut esaten ez zeudela, segunenik zeudela, baina distantzia handiarekin hartzen dutela. Ez dela berdina, adibidez, nire belaunaldiarekin konparata, edo are gehiago, nire aurreko belaunaldiekin, eta egia da, distantzia horrek ekartzen dagoena da, zematatako taupadak, eta zein nola, jaso izan duten gure gaztek horrelako mezuak, eta hori ere ekartzen dagoena da, zen ibilbidea ekarriken dagoen, eta hori da, nik ikusi egin dagoen irudiarekin bakarrik gazteek, eta distantzia hori nola markatu izan den. Eta gero lehen aipatu izan ditugun, sare sozialek, uste dut, Taniak berak hitz egiten ari zaben, pentsatzen ari komunikabidek egia da, zen norabide hartu izan duten, eta gainera ikusi egin dugu norabide oso kapitalista batetatik hartu egin duten, eta hor jokoan sartu egin dira, askok, eta hor beti ere lehen aipatu izan ditugun estrategia politiko guztiak, baina baita ere hor sare sozialek ekarri egin dutena da, bestelako egoerak, eta horrelako egoera adibidez komunikatzeko ahalbidea. Eta nik adibidez jaso izan nituen, input guztiak sare sozialetatik sartzen ziren, dire hurbileko, edo ez hain hurbileko, jarraitzen aldiren, edo jarraitzen ez nituen, hainbet sare sozialen bitartez. Eta horrek ere aipatzea oso garrantzitsua da, zen eta egia daukan beste almena hori da, igual beste agenda politiko dagoenean, sortu aldezakegu beste agenda politiko komunitario bat, non albidetzen dira, hainbat eduki, hainbat egoera eta egoera sozialak. Aipatzeko, larun bateko mobilizazio hori, baina baita ere goizean zareketa bakebideak antolatutako mahai ingurua, gatazkan pairatutako indarkeria desberdina pairatutako biktimen arteko elkar entzutea hori, ikusiko dugu eta gero hitz egingo dugu honi buruz ere. Baina, esan bezala, hainbat biktima bildu zirela, hain zuzen ere gatazkaren ondorioei buruz hitz egiteko, etorkizunari buruz hitz egiteko, konponbideari buruz ere hitz egiteko, gorroto alde batera usteko eskatuz, eta zenolako indarra duen horrek. Nik uste dut eredu esan nahi dut, izuki norberak zalantzak izan ditzazke, norberaren bizipenak ditu eta sentimenduak, ez da? Baina ikusten dituzunean, lehendabiziko lerroan ikaragarrizko bortizkeria jasan dituzten lagunak elkarrekin eta hizketan, niretzat eredugarriak dira.
eta niri bidea erakusten didate. Niretzat, bidea irekitzen didate eta erakusten didate nondik jo behar dudan. Eta iruditzen zait hori halako egoera zailetan, urte askotan gauza 11 kontu bizi eta ikusi izan ditugunetan, edo dugunean, oso garrantzitsua dela eta esan nahi nuke iaia modurik bakarra dela. Ez zait besterik bururatzen, benetan, Uste dut dela, ikustea bezala gure nagusiak, naiz eta gazteagoak izan, haien esperientziei buruz hizketan beste modu batean, eta irekitzen dute, bizitzeko beste modu bat, beste garai bat. Eta nik zentzu hortan, eskertu nahi diet egiten duten esfortzu ikaragarria, iruditzen zait ez dela bat ere erraza izanen. Iruditzen zait oso zaila izanen dela, eta hala ere, ara joaten dira, hitz egiten dute, eta eskerrak. Berriro ere ikusten dugu ez, nola gizartea doan instituzioen aurretik. Daniak hitz egiten ari zenean, pentsaten ari neban, ez da, bizikidetza komunitarioa zer dan, eta nola iraki aldezak egon, ez da, eta adibidez, txikitxoekin lan egiten dugunok, ez da, eta bizikidetza lan egiten saiatzen garenean, eta bizikidetza komunitario bat sustatzea, eta zer den elkar arteko, ez da, eztabaida, hitz egitea, komunikazioa, oinarrizko gauza batzuk, ez da, txikitxekitetik eta programa asko sartzen direna, baina gero, benetan, ez da, gure politika mailan zer egiten dugun, ez da, eta ikusten ari gara, distantzian dia dagoela. Eta Taniak komentatu egin du, hemen daude bizipen asko, daude sentimendu asko, eta egongo dira egoera oso desberdinak. Baina ezinbestekoa da, bertaratzeko eta komunitate heldu bat eraikitzeko, bata besteari entzutea, eta horrelako irudiak ikusteraztea, eta dago beste gauza bat, dala, oinarrizko eskubideak daude zenean hor jokuan, oinarrizko eskubide bat badela, eta hemen eskubide zapaldu batzuk egon dira, eta konkretuki pertsona eta preso batzuen kontra. Orduan, hori ezinbestekoa da bestelako estrategia eta batez ere akordioak. Oinarrizko eskubideei buruz hitz egiten ari garelako, eta da pertsona eta berakoen eskubideak batelako. Hor nik uste dut ez dagoela eztabaidarik, ez dago eztabaida posiblerik. Gero da, beste gauza bata nola lotu eta nola ekarri horrelako historioak eta horrelako bizipenak, eta nola egin modu eta dolu on bat pasatzeko alde guztietara begira, eta hor uste dut, heldutasun maila asko baltatzen zaigula politikoki hitz eginda, eta bereziki, hor egon bada, eztabaida bat, sustraiko eztabaida bat. Baina hortarako, baita ere daude mugimendu sozialek, eta atzok eta zarek egarri egin zauen horrelako mugimenduak ezinbestekoak dira, beti ere erakusteko, hor dagoela, erronka bat dagoela, ez dela konpondu, eta igual berriro, eta behin eta berriro, eta teniako burugo hori sustengatu egin behar duz, eta oraindik ere daude pertsona batzuk kanpoan daudezela, haien oinarrizko eskubideak zapaltzen ari direnak, eta hori zerbait egin behar da. Eskubide bat delako, jazta. Eta espetxean daudenei ere bai, eskubideak kentzen zaizkie, dagoeneko legeak baimentzen dielakoz, 3. gradu bat, edo baimen bat izateko, eta epaileek ez dizkiete ematen. Eta epaileekin lotuta, baita iruditzen zait garrantzitsua dela esatea, aurrekoa atzo ikusi genuela COVID-eko ordezkaria, amorruz betea, telebistan, amorruz betea, esanez, berdin zaiola nun beteko dituzten kartzela urteak, baina kartzela urte horiek nola esaten da, arrepentir, atzera bota edo damutu ezpadira, bera hor egonen dela, eta ematen zuen telefonoa zuela zuzenean epaileekin hitz egiteko. Bera hor egonen zela zuzenean epaileekin hitz egiteko, hortik ez ateratzeko. Orduan, iruditzen zait badirela bi mundu paralelo,
batzuk ari gara behin eta berriro bide bat bultzatzen eta esaten hemendik hola edo hala atera behar dugu eta zera jende asko elkartzen ari da sentimendu ezberdin askotatik bide hori erakusteko eta gero tamalez niretzat atzo COVID-eko persona hau telebistan amorruz betea ikustea izan zen aski ez dakit tristea esanen nuke. Are gehiago ikusirik lotura zuzena duela epaileekin eta gero epaileak direla hirugarren esate baterako, hirugarren gradu horiek ematen ez dituztenak. Orduan, hori da pixka bat baita ere iruditzen zait testuingurua markatu behar dugula. Gu egon gaitezkela ikurrina txuriarekin alde batera eta bestera esanez, aski da, hau eta beste, baina gero bestaldean behin eta berriro amorruz betea baldin badaude, pues ez dakite nola ginen dugun aurrera. Bai, Espainiako markoa oso bestelakoa dela erakusten dute behin eta berriro, eta horren erakusle esaterako hirugarren graduekin gertatzen ari dena, dagoeneko 6 hirugarren gradu ezeztatu dituztelako, berriro ere espetxera itzularazi dituztelako euskal preso horiek, baldintza guztiak bete dituztenean hirugarren graduan egoteko, eta hortxe dago korapilo handiena orain, Ignacio Oyarzabal bozeramaileak ere esaten zuen, ezta, lobby hori, hainbatek osatzen duten lobby hori hor dagoela, eta gainera ondorio zuzenak dituena, Auzitegi Nazionaleko fiskaltza izan daiteke bat, baina edabideak, COVID bezalako erakundeak ere, eta horixe da, orain aurre egin behar izan behar diogun testuinguru hori, lehengoa ere bazen, baina hemendik aurrera ere, hor ere badagoelako nola eragin. Aipatu ere baita ere sareke antolatutako ekitaldi horretan parte hartu zuten biktima guztiak emakumeak izan zirela, eta hor ere aldagai bat ere egon daitekeela, genero aldagai hori, askotan alde batera uzten dena, baina gatazketan ere zenolako pisua eta indarra hartzen duen, ez dakite honi buruz zerbait komentatu nahi duzuen? Ni modu oso azkar baten, eta gure imaginarioak guk pentsaten dena garenean, presoi buruz pentsaten dugunean, bertako gatazke biktimei buruz beti gure imaginarioa maskulinoa. Eta uizten baditugu, begiak eta pentsaten badugu, seguruenik eta baita ere ikusten ditugunean argazkiak, adibidez jaietan. Oso, irudi maskulinoa da, eta horatzean egon diren bestelako biktimak asko dauz, eta ezinbestekoa da, horrelako baita ere zertatzea beti, eta izan ditugun gabonak ikusita, ezinbestekoa genero ikuspegia zertzea, eta imaginario femenino batera baita ere joatea eta bidea markatzea zen, eta baita ere egon direlako, eta baita ere egon direlako presoak, eta baita ere egon direlako, eta daude. Guk izeba 67 urterekin Iruñeko gartzelean dugu, eta honezkero 3. gradua izan beharko luke, esan nahi dut. Hau hain da niri tokatzen alzait, besteari tokatzen alzaio, eta 67 urte dira, kartzelako presorik zaharrena. Bezalatuko dugu baita ere, emakumei buruz hitz egiteko, indarkeria matxistari buruz hitz egiteko, urte hasiera besterik ez delako, eta urtarrilaren batean dagoeneko gurean izan zen sexu eraso bat, ziurazki askoz ere indarkeria matxista gehiago izan zirela, baina horiek jakinaren gainean daudenak, eta azken egunean, igandean soilik Espainiar estatuan 4 gizonek 4 emakume eraile dituztela, beraz, beltz-beltz, azten dela 2023 berriro ere. Eta neuken gogoa horrelako espazio batean parte hartzeaz, eta egia da, gabonak oso gabon zailak izan dira, bereziki ozein emakumearentzako, baina ikustea aste bat pasa eta beste aste bat, ni gogoratzen dut bereziki pasaden astean, jadanik zirenean, izan zen feminizidio bat buruz hitz egiten ari gara. Eta ezinbestekoa da, hau ondo, epatzea eta honi buruz hitz egitea, eta hitz egitea oso jadanik, begianik, gainera nik honi buruz lan egiten dodala, eta oso ezitzaia naizela, eta beti bideratzen ditut, nire diskurtsoak, prebentziora, hezkuntzara, baina jadanik egonda momentu batean ikusita zer gertatzen den epaitegitan, ikusita zer gertatzen den gure instituzioetan, eta ikusita baita ere zer gertatzen den gure gizarte mailan, jadanik ez dakiz zer egin behar dugun.
benetan, egon pastaren astean, jadanik pentsatu ere, gorrota hain zan, ez da, nire gorputzean eta gizarte mailan, zein izango da gure urrengo pausua, ez da, eta uste dut, benetan eta ezinbestekoa da kaleak hartzea. Baina ez dut esaten, ez, kaleak hartzea modu, ez da, violento batean, bakoitzak jakin dezala, ez da, nondik ipintzen dan bere gorputza eta nondik, baina uste dut, hau aldatu egin behar dela, hau bai beste gauza bat egin behar ditugu, ez da, eta Gabonak pasatu egin dira eta hainbat hilketa ikusita gure presentzia non geratu den baita ere. Gabonak dira eta badiru gabonak direnean ezin garela ateraka, ez da, kanpora. Baina izan da oso hilabete eta komentatu egin dugun moduan eta begira zein nola hasten egin den ez da urtea. Zeintzuk izan aldiren faktoreak oso desberdinak izan aldira, baina beti ere ez da Gabonetan eta horrelako epeetan, tentsioak areagotu egiten dira eta batez ere, gero eta normalean esaten da denbora gehiago pasatzen dela elkarrekin, baita ere ez da alkohola gehiago eraten dela, eta alkohola ez da esaten alkohola horrek eragiten dagoen, ez da genero indarkeriak, ez dut esaten hori ez dut inora hori esaten, baina egia da beste tentsio faktore bat dela. Eta baita ere ez da, gertatzen dena da, noiz egiten da horrelako hilketak normalean emakumeek esaten dutena onaino. Ezin dut hau aguantatu. Tentsioa gertatu egin da eta areagotu egin da urtean zehar. Eta zer gertatzen da normalean Gabonetan, ez zarela soilik pertsona horrekin gehiago bizitzen baizik eta zure lagunekin edo zure familiekidekin. Eta hasten dira tentsioak, eta hori areagotzen da. Eta hori da faktore bat normalean, eta egia da zuk ikusten, edonork ikusten baditu estadistikek, normalean, udan, eta ere Gabonetan, badaude horrelako tentsio eta genero indarkeriarekin hilketa gehiago. Hori alde batetik, baina egia da, niri ez da, eta honekin lotuta da zergaitik urte honetan, zen eta izan da, beste urteekin konparata, daukagun ez da, estadistikak eta niretzako da, emakumei buruz hitz egitea eta emakume iak bere buruz hitz egitea horrela estadistika modun, oso benetan sortarazten daidana da mina, ez da, zen eta badirudi dela beste zenbaki bat, eta ez gara beste zenbaki bat, eta horrezegetik uste dut kaleak hartu egin behar ditugula, ezinbestekoa delako. Egon gara momentu batean, ezin dugu gehiago begiratu, begira zer gertatzen den Latinoamerikan, edo begira zer gertatzen den ez da non. Hemen egon dira, ez da, azkenengo, ez da, hilabete buruan, izan dira, 15 asko dire, ezin dugu ezin da horrela jarraitu. Eta urte honetan bereziki, nik irakurri izan ditut hainbat, eta niri berdin, geldetzen badidazu, zergaitik izan da, ez da, urte honetan bereziki gehiago, izan da pandemia eta gero eta pertsona gehiago elkartu egin garela, gero egon dira beste faktore batzuk non ez dakit izan da, zein izan da. Barkatu, baina uste dut galdetzen diozu zure buruari zergatik den, eta nik hartuko nuke Leirek aipatu duen bultzada erreakzionario hori. Uste dut puntu honetan ezin dugula aldendu matxismoa, matxismo terrorista hori, ezin dugula aldendu politika ultraeskuindarretatik. Iruditzen zait bat datozela, eta eztabaidak izan ditut honen arira, hau planteatu izan dudanean, ulertze dut jendea bat ez etortzea. Uste dut, momentu honetan, aukera politiko bat dela, gizon askorendako, eta emakumea askorendako ere bai. Esan nahi dut, erreakzionarioa naiz, ultraeskuindarra naiz, eta ultramatxista naiz. Eta orduan, berriz ere, hartuko ditut matxismoaren ideologia hori, pentsamolde hori, eta ezarriko ditut nire etxean. Eta uste dut horren bultzada, horren buelta egon badagoela. Nik ikusten dut kalean, ikusten dut TikToken, esate baterako, TikToken dagoen, niri datorki dana, TikTokek enau ezagutzen. Nire algoritmoa TikToken da, ez dakit, ameba batena. Baina iristen zaizkidan mezuak, edo bideotxoak, gehienen edukia oso matxista da.
Baina garai batean, ja, aspalditik ikusten ez nuena? Bai, ikusten da eta igertzen da gazteetan, baina baita ere gizartean orokorrean. Eta ez duzun hasieran, aipatzen genuen Brasil aipatzen olatu erreakzionario hori, emakumeen aurkakoa ere badela, hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, ez dugu gehiagorako denborarik. Eskerrik asko beste benguren izateagatik, Estilinari Estani Arriaga, plazer bat beti dezala, eta ordu betatik aurrera, eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.